Iritsi da munduko kopa azken txampa baki garrira, biharreta etzi jokatuko dira txapelketako finalerdiak, eta esan dezakegu Errusiako munduko kopa Europ Europako selekzioen txapelketa izaten ari dela, finalerdietara iritsi diren lau selekzioak e, kontinente horretakoak baitira. Biar, alde batetik, Frantzia eta Belgikariko dira nor baino nor, oso partida orekatua eta lehiatu espero da, izan ere, batetik Belgikak, sekulako erakustaldia eskaini zuen aurrekoan Brasilen kontra lehen kontraerasoan eta izarrak gainera sasoi betean dauzka Jazar, Kurtua, De Bruin, Lukaku eta hori askotan erabakigarria izaten da alako txapelketak une erabakigarrira iristen direnean, ez? Horri gehitu behartzaio, ba Belgika izaten ari dela, ba munduko kopa honetan jokorik ikusgarriena egiten ari den aldea. Bestetik, Frantzia daukagu, Uruguairen kontrako finalen laur denetan oso itxura sendoa eman zuen, fizikoki oso indartsua den zelai erdi batekin, hor ba, eta kante nabarmendu beharko genituzke, atzealdean ere oso, oso eta tinko, eta aurrean ba, Griezmann eta Mbappé dukita edo zer gauza gerta daitek, ez da, Griezmann final eh, laurdenetan agertu zen, ba, asistentzia bat eman da eta gol bat sartuta, eta enbape ziurrenik ba, bihar ere agertuko dela eta, eta bere aletxoa jarri nahiko duela ba, Frantzia finalean egoteko. Beste final erdia ere, orekatua, lehiatua espero da, Inglaterra eta Kroaziaren artean. Kroaziak ba, oso joko ikusgarria egin du baita ere, baina sufrituta ez da lortu ditu bai, lortu zuen bai final zorzirenetan eta final laurdenetan sailkatzea ez, bai Danimarka markata bai Errusia penaltietan kanporatu zituelako. E, Kroaziaren jokoaren oinarria, ba, Rakitic eta Modric e, dira, ba, zelaierdian beraiek dira, jokoaren zamartzen dutenak eta irudimen handiz jokoa sortzen dutenak eta horri eutxi nahiko diote. Bestarle Inglaterra daukagu, talde gaztea, e, show gateek e, sortu zuena, ez da, ba, bera hogeita bat urte zazpiko selekzioan zegoen, eta azken batean ba, bere jokalari izan dako horiek ekarri ditu txapelketa honetara, eta emaitza hona ematen ari zaio, ez da, oso talde lotsagabe jokatzen duen talde bada, gaztea, indartsua, eta zalantzari gabe ba, aurrean oso jokalari garrantzitsua daukana, ez da, kein, bea da sei golekin, orain goz, munduko kopa honetako golegile onena, eta zalantzarik gabe baren ba, ekarpena ere funtsezkoa izango da. Bestalde, adiegon beharko da baita ere, penaltiak egon ezkero, bai Kroaziak eta bai Inglaterrak dituztelako txapelketa honetan, esparru horretan, oberen atezainak ez da, Inglaterrako Pickford, eta Kroaziako basitz. Gogoan izan behar dugu baita ere, ba, bueno, e, Frantzia izan ezik, beste irutaldek, hogeitik gora urte dara matzetela, txapelketa munduko kopa bateko e, final erdietan egon gabe, eta ziur ba, aukera baliatu nahiko dutela. Ez da? Beraz, ba, oso partida lehiatuak, orekatuak eta ikusgarriak espero daitezke.